Oh. Mira, otra videología, Olentzero. Oso ondo. Nikaini pasa zaitezke. Ai, zein da hori? Kaixo Olentzero. Zer gertatuko diogu? Olentzero joan zaigu? Hola, oizera. Oi. Olentzero. Zemuz portatu zarete aurten zuek guztiak, ondo? Ikusi, nor naizen ikasi, putu zikina, txapela betza, aiene ez dakit ez, aiene kontatu mesedez. Kaskaxartean, nola nire etxean, ikusi makusi, nor naizen ikasi, ipa ahoan, arroa bertan, bai, lehen orain eta gero, zuzara gure Olentzero. Bai, lehen orain eta gero, zuzara gure Olentzero. Bueno, a ver. Ineran jarriko dira? Ni ekarri dute eskutitza ekarri balin baduzu. Bai, eskutitza ni jasoko. Berak, Mari Domingue jarriko du. Bai. Eta nik hemen badaukazuentzako zehoze. Baina horrena, txintxo iaran jarri. Eta Mari Domingue eskutitza. Lehenengo filakoa. Eta Marina ere. Horre, junga du. Abestu. Ole, kukurru. Eusko herri gaua ospatzen. Kukurru.